Goizeko 10:00 itxi dute Hendaia, Urruña eta Ziburu batzen dituen Erlaitzako errepidea. Eta horrela egongo da 3 astez, ekainaren 7 bitartean. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Azparnen ere egongo gara gaurko saioan, Arberoa Lurra eta Etxebizitza kolektiboak elkarretaratzea egin bai du Puyo Higiezinen agentziaren aurrean. Eta bukatzeko, Suzi Olimpikoak atzo utzi zizkigun irudi ederrenak ere eskainiko dizkizuegu. Ongi etorri. Goizeko 10:00 itxi dute Hendaia, Urruña eta Ziburu batzen dituen Erlaitzako errepidea. Eta horrela egongo da 3 astez, ekainaren 7 bitartean. Azken ikerketek erakusten dute lagitzen ari dela egoera eta orduan prestatu behar gira. Hautetsi gisa gure helburua da ondoko urteeri pentsatzea, ez gira egoten al, gaur irekia da eta hortan egon. Egunero 9 eta 16.000 auto artean igarotzen dira bertatik, eta itxiera honen bitartez, jendeak hartzen duen joera ikusi nahi dute balizko betiko itxiera baterako prest egoteko. Departamentuak hartu duen erabakia, baina herri agintariek ulertzen dutena. Ulertu behar dugu zer izanen diren este baten ondorioa, zenta berdin, helduen urtean esten da betirako. Eta ez badugu ikertzen, ez badugu pentsatzen, ez badugu lantzen ze alternatiba den, ez dugu sekulan prestatzen ahalko eta gertatuko delarik, gertatuko baita egun batez, prestatu gabe gonen gira eta jendea sarri gure kontra orduan. Hor ari gira pentsatzen, lantzen eta ikusten zer egin daiteken, nun, nola, eta ze ondorio den etxea delarik. Alta, Erlaitza inguruan bizi diren auzoak ez dira itxierarekin konforme. Ce n'était pas tellement nécessaire de faire ce test. Proba hau ez dela beharrezkoa, jada 3 bider itxia izan dela Erlaitza eta badakigu ze emaitza izango duen. Gainera, proba baliagarria egiteko udaran egin beharko litzateke jende gehien mugitzen den garaian. Izan ere, proba honek erabakiko du errepidea berritu edo betiko istea eta beldur gara erabaki hori datu desegokien gainean hartuko dela. Donc on a très peur que les résultats soient un peu tronqués, soient pris un peu à la légère, on va dire. Beren ustez jende askoren biziak kaltetuko luke bide hau isteak. Atera bideak badaudela diote, laugunetan errepidean moldatu ezkero, baina horretarako kostalegea aldatu behar dela eta hori bera eskatuko diote prefetari, estatuaren eskumena baita. Arberoa Lurra eta Etxebizitza kolektiboak elkarretaratzea egin du Azparneko Puyo Higiezinen agentzia antzinean, kolektiboaren aurka jarri duten salaketa bat salatzeko. Puyo agentziak pausatu duen plenta, okupatze egunean telekomanda bat ebatxia izan litekelakotz, eta horren ondorioz konbokazioak izan dira jendarmen gandik, Aiekako hauzapeza eta kolektiboko kide bat, eta hori salatu nahi dugu, zenta hor sartzen gira konbokazio aski bortzitzak, aski zailak bizitzekoak, non jendarmeak galde egiten dute ere etxemiaketak egitea. Telekomando, horretarazten dut, telekomanda baten gatik. Beraz, uste dut hor badela biktima alderantzteko jajera bat, eta guk nahi duguna erran, ez gira gu obendunak, eta gu gaizki egileak, baldin eta agenteak, saltzaileak, eta saltzaile espekulatzaileak, eta erosdun dirudunak. Gogoratu behar da urtarrilaren 20an iragantzen ekintza hura Aierrako etxe salmenta bat salatzeko egintzela. Etxe zuria izeneko etxea 2017an 250.000 eurogatik saldu zen. Eta orain, Euskal jatorria duen idazle kaliforniar bat, 1.350.000 euro ordaintzeko prest dago etxe beragatik. Edozein moduz, espekulazioaren aurkako borrokan jarraitzeko determinazioa erakutsi dute, eta maiatzaren 25an, Kanbon, Ostia kolektiboak eta herrian bizi kolektiboek antolatu duten mobilizazioekin bat egingo dute. Lehen aldiz, Su Olimpikoa Euskal Herrian izan dugu Lapurdin barrena hain justu. 5 herri iragan ditu, Biarritzen hasietan Geluraino, Donibane Loizune, Baiona eta Azparne. 77 lekuko orotara, Zuzia eskuz esku aldatu dutena. Irudi hauekin bukatuko dugu gaurko saioa, bihar arte!